Honela dion, hiru bertso botatzeko gaiak. Lekuko izan zara nahi gabe. Ez dakizu zerregin. egin. Goiko pixuan ez da bat Oiuz intziriz Entzunai ezta, entzun beharra, tokatu nere belarriz. Eskilara gora joan iristeko presa biziz, Ta emaztea anatera da, lurra odol jantiaz bustiz. Bizilagunak jo egiten du, gaurkoan bain berriz, Inork ikusi nahi ez lukena, ikusi dut nire begiz. Inork ikusi nahi ikusi dut nire begiz. Dirudienez gizarte hontan zerbait egin dugu oker Basakeria zabaldu baita munduan bazterrik bazter. Ta pentsatu dut ertzainei deitu behar niekela laster. Baina buruak ala esaten dit, ez ez da gertatu ezer. Tabapatean nere barruan, Beldurrak egin alditler, Deitu dezaket ta nere bila, Etortzen badagero zer. Deitu dezaket Deitu dezaket ta nere bila, etortzen bada gero oze. Egia berez gauza ona da, Tanik ez dut ukatuko, baina batzutan egia batzuk, ez dira gure gustuko. Apenas diren haiek ezagun, naizta izan gertuko, Nahi ez du dala bilakatu naiz, indarkerian lekuko. Ireu lau aldiz pentsatu arren, deitu egin dut ta punto. Putakume horrek ez du berriro, beste inorrikutuko. Putakume horrek ez du berriro beste inorrikutuko.